Seigarren unitatea. Itxiera eta azken lana. Bideragarritasun teknikoa aztertu ondoren, hau da, zerbitzua modu eraginkorrean eta behar adinako kalitatearekin ekoizteko, merkaturatzeko edo emateko beharrezko ezagutzak eta trebetasunak dituzu. Eta bideragarritasun komertziala aztertu ondoren, gure produktu zerbitzuetan interesa duten eta gure eskaintzak lehiakideekiko duen aldea baloratzen duten bezero nahikoak daude. Oraindik aztertu gabe dago bideragarritasun ekonomiko finantzarioa. Bideragarritasun ekonomikoa aztertu ondoren, ekitaldi bakoitzean jarduera garatzetik datozen diru sarrerek, ekitaldi horretan erregistratutako edo kontsumitutako gastuak nahi den errentagarritasunarekin estaltzen dituzten aztertu behar da. Azterketa hori egiteko, tresna hauek erabili behar dituzu. Emaitzen kontua edo galeren eta irabazien kontua. Enpresa batek urtebetean izan duen emaitza ematen digu. Diru sarrerak, kengastuak. Errentagarritasun atalasea. Saltzen dugun produktuaren edo zerbitzuaren unitate kopurua zenbatzeko aukera ematen digu. Ez irabazteko, ez dirua galtzeko. Finantza bideragarritasuna aztertzeak esan nahi du, enpresa proiektua abian jartzeko eta sendotzeko behar den finantziazioa badagoen aztertzea. Azterketa hori egiteko, tresna hauek erabili behar dituzu. Diruzaintzako aurreikuspena. Enpresako diruaren sarrerak eta irteerak hilabetez hilabete aztertzeko aukera ematen digu. Egoera balantzea. Ondare egoeraren argazki bat da. Zer duen eta nondik atera den dirua daukana izateko data jakin batean. Lan hori errazagoa izan dadin, hainbat txantilo emango dizkizugu. Salmenta, gastu, diru sarrera, irteera eta abar idazteko. Horrela, zure proiektuaren bideragarritasun ekonomiko finantzarioa aztertu ahal izango duzu.